gaua zer dezu. Esti Urresolaren 20.000 espezies de abejas filma, pasen astean estreinatu zuten edo eman zuten lehenengo aldiz Berlineko Berlinale zinema jaialdian. Horren aurretik, pare bat aste edo lehenago, kazetariok eduki genuen aukera primiziaz ikusteko pelikula, baina jaialdia izan arte edo jaialdia ospatu arte ez dugu aukerarik izan honen inguruko informaziorik, ez estaturik ez ezer zabaltzeko. Orain ja jaialdia ospatu da, gainera Esti Urresola eta bere lantaldea hiru sarirekin bueltatu da, tartean aktore honenaren zilarrezko hartza ekarri du Sofia Oterok, pelikulan protagonistaren papera egiten duenak, eta orain bai, pelikularen inguruko informazio eta kontu batzuk azaltzeko aukera daukagu. Pelikula kontatzen du jaiotzean izendatutako edo sarritako generoarekin ados eta eroso ez dagoen ume baten eta bere familiaren eta ingurukoen bai bizipenak, beldurrak, sentsazioak, emozioak, dana kontatzen du udako porraldi bateko testu inguruan, amaren herrira edo amaren txikitako herrira doa protagonista eta bere lagunak, eta bertan garatzen dira edo bera aurra bere izaera deskubritzen eta eraikitzen ari den aurrak kontatzen ditu edo pelikularen bitartez ezagutzen ditugu bai bere beldurrak eta bai eraikuntza horretan topatuko dituen oztopoak, trabak eta bestelako bizipenak. Esan bezala, bai aurrarenak eta bai ingurukoenak, eta uztartuko dira erabatean aurraren eta bere inguruko aurren ikuspuntutik bizipen hauek guztiak eta helduen esan dezagun mundu horren edo helduen ikuspuntu horretatik eurek ere zelan bizi duten prozesu hau guztia eta bizipen hauek guztiak, eta hor nahiko modu errealista batean eta gordinean, baina sentsazionalismoetan erori gabe kontatzen du hori, sentimentuak gordinean, baina inolako exageraziorik edo zera gabe, sentimentuek daukaten eta emoziok eta beldurrek daukaten konplexutasun guzti hori pixkanaka eta testu inguru oso natural batean azalduta. Eskualdeko ikuslei ezagunak egingo zaizkie hainbat lokalizazio, adibidez hemen atzean dugun Gardeako tren geltokia, Orgoiko auzunea, Amurrioko igerilekua, Ermualdeko zonaldea bebai, eta horrek eskualdeko ikuslei ere balio erantzi bat emango die. Eta horrekin lotuta ere, euskararen presentzia egia da ez dela oso filma batez ere gaztelaniaz dagoela eta euskarak badauka bere presentzia eta badauka bere papera edo bere pisua filman, eztabaida gai bat ere bada zergatik den horren txikia, protagonista edo pertsonaia gehienek ezagutzen dutenean hizkuntza eta ondo moldatzen direnean horretan, baina hori beste egun baterako utziko dugu. Eta aipatu beharra dago, euskara duen lehen filma dela Berlinalen. Berlinen egindako saribanaketa galatik nabarmentzekoa da ere, Sofia Otero gazte basauriarrak eraman duela aktore honenaren zilarrezko saria. Bera da, zinema jaialdi honen historian sari hau jasotzen duen pertsonarik gazteena, pelikulan berak betetzen duen paperagaitik, eta berak zelan esurmamitzen dituen ume trans honen bizipen eta emozio guztiak, eta horren atzean ere argi eta garbi Esti Urresolaren lanari aitortza bat ere badago, azkenean aktoreak zuzentzea zaila baldin bada, aurrak zuzentzeak beste zailtasun erantzi bat dauka, eta hemen argi geratzen da, Estiren eskua lan horretan eta emaitzan argi ikusi da eta saritua izan da. Holan pelikularen balorazio orokor bat egiteko edo, esango nuke, esan bezala pelikulak oso errealitatetik eta errealismotik gertu dagoela, baina inoiz ere sentsazionalismotan erori gabe. Gaia pertsonaia desberdinen ikuspuntutik lantzen du, baina bakar batean ere foku handia jarri gabe, eta horrek pertsonaien konplexutasuna ere erakusten du.
orokorrean, hori, esan bezala, ustute errealitatean nahiko ondo eta gordin islatzen duela, baina sentsazionalismotik ere edo sentsazionalismotan erori gabe. Eta nik orokorrean gaian interesa duen edonor gonbidatuko nuke pelikula ikustera, aldi batetik gaiak duen mamiagaitik, zelan landuta dagoen, eta iruditzen zait ekarpen polita dela eta oso interesgarria. Eta horretarako aukera egongo da, apirilaren 21-tik aurrera, zinemetan izango dugu pelikula ikusteko aukera.